aurretik, gure letxugak barraskiloetatik babesteko baliabideak aurkitzeari ekin genion. Horrela, mazeta bakoitza babestuko duen kaiola bat diseinatu genuen, estalki nagusi eta goialdean tapa batekin. Erabilitako sarea laukitxo txikiak zituen, ariarekin kaiola josteko erabile genuena. Kaiola segundoago izateko, makilak moztu eta eskina bakoitzan ezarri genituen. Azkenik, modu egokian itxi zedin, mazetaren sarearen alboetan eta aurrekaldean belkro zatiak itxatxi genituen. Babesteko baliabideekin jarraituz, gure negutia inguratuko zuen fosoa eta itzurtu genuen. Gerora, arearekin beteko genuen. Honek, zomorroa lurretik gure letxugengana igotzea ekidin egingo zuen. Beraz, babesak behin eraikita letxuga landatu genituen. Lehenengo 8 edalontzi lur bota genituen mazeta bakoitzean. Bertan, 4 letxuga landatu genituen. Azkenik, lehen aldiz ureztatu egin genituen. Istiltzak ziren mazetei ur kantitate bikoitza isuriz. Momentu hartatik aurrera, astero ureztatu genituen letxugak. Negua zenez, ez egoen gehiagotan ureztatzeko beharra. Ureztatzearekin batera, astero letxuen hazkundea kontratu genuen. Beti letxua berdinak neurtzeko hasieran puntuekin identifikatu genituen, gerora zenbakiekin egiteko. Beraz, letxuga bakoitzaren luzera eta zabalera hartu ondoren, neurketak guk sortutako taula batean ipini genituen, amaitzerakoan grafikoak egiteko. Nahiz eta negutegi baten barruan egon, gure letxuek otsailean egondako euriten eragina jasan izan zuten. Gainera, martxoan eguraldia nabarmenki hobetu egin zen, letxuen hazkundean nabari izan genuena. Eurite hauek sortutako gehiegizko hezetasunak gainera, letxuetan onddoak agertzea suposatu izan zuen. Honen ondorioz, kaltetutako letxuak kentzera behartuta egon ginen, bai kontrolak zein istiltzeak. Letxuak nahiko hazita zeudela, martxoaren 5ean Agrobioteknologia Institutura joan ginen ikastetxean ezin genituen neurketa batzuk egiteko. Porometroarekin estomen irekiera, dualexarekin hostoen pigmentuak, masa eztea eta masa lehorra neurtu genituen. Letxuga pisatzeko gure letxuga mazetatik atera behar izan genituen zurtoina mozteko eta banaketa pisatzeko. Ondoren, poltsetan sartu genituen labe batean sartzeko eta masa ezea ateratzeko. Gainera, ikerketarentza baliagarriak ziren zenbait aholku eman zizkiguten bertako zientzialariek, edurne eta gana. Behin neurri guztiak izan da, grafikoak egitari ekin genion. Neurtutako guztiaren batazbestekoak egin genuen. Kontrolen eta istiltzen konparaketa argia ikusteko. Hazkundean kontrolak handiagoak ziren. Estomen irekiera istiltzetan askoz ere handiagoa zen. Klorofila pigmentua kontroletan ugariagoak ziren. Pigmentu antioxidatzailei dagokionez istiltzetan ziren nagusiagoak. Eta azkenik nitrogenoaren balantzea hobeagoa zen kontrolean. Eta zer suposatu du honek? Alde batetik, istiltzeak egoera nutrizional okerragoan daudela, txikiagoak direlako eta nitrogenoaren balantze okerragoa dutelako. Bestalde, estres egoerari aurre egiteko istiltzeek pigmentu antioxidatzaile gehiago garatu dituzte, eta fotosintesia egitari utzi diote. Gainera, estoma gehiago ireki dituzte sorberan duten ur guztia kanporatzeko.